Bueno, ba, gaur egun parlamentu, Nafar Parlamentuan egiten ari gara, lantzen ari gara ponentzia bat, tokiko mapari buruz, eta guk EH Bilduk egin dugun lana, aurrez aurrek egin dugun lana gure eskualdetan dozenaka hautetziekin kontuatu gara. Parlamentun eramaten ari garen ponentzia lau horma barruan egiten ari dela, parte hartzaile, parte hartu gabe. Eta zinegotzi eta alkatea, bai konsejukoak, bai udalerrikoak, eskatzen digute parte hartzea, osea, azken finea haiek izango dira etorkizunean murrizketa jasan izango dutenak. Eta beste aldetik ere bai, konturatzen ari gara, bai PSN, bai UPN, bai PP aldetik, ez digute ezaten ze finantziazio modelo nahi dute gure tokiko mapa eremurako. Hau da, hitz egiten ari gara nola osatu, nola egin gure mapa lokal propioa, baina ez digute ezaten edo mai gainean ez dute jartzen ze finantziazioa izango dugun. Hemen Nafarroan historikoki izan dugu finantziazio klientelista bat, nola gobernuak ematen du dirua bere hildokoa diren udalei, eta hori onartezina da gure EH Bilduren ikuspuntutik, nahi badugu luzerako eta benetazko antolakuntza serio bat gure herrialderentzako. Ba, aste honetan bertan, hilak 19an, Madrilen PP-ko gobernuak onartuko du lege berri bat, tokiko mapa aldatzeko lege berri bat. Lege honek erabat aldatu dezake gure izaera, gure tokiko antolakuntza. Eta lege honen ardatz nagusiak izango dira zentralizazioa alde batetik eta privatizazioa beste alde batetik. Bi ezaugarri nagusi hauen ondorioz izango dira langabezi gehiago, udalen autonomia iaia desagertzeko bidean, eta beste alde batetik ere 5.000 baino biztanle gutxiago dituzten udalek iaia ere desagertzeko bidean jarriko du lege honek. Konsejoak ere geldituko dira laguntzi gabe, ezaugarri edo neurri oso gogor batzuen menpe eta iaia desagertzear. Lege honen ezarpena suposatuko du gure izaera aldatzea. Orain arte ezagutzen dugun bizimodua aldatzea, eta hori oso gogorra da.